Diru horretatik, lana sustatzeko asmoarekin bateginez, enplego eta gizarte politika zaila da datorren urtean gehien aziko litzatekena. Iaia euneko hogei diru sarrerak bermatzeko errentak eta etxe bizitzarako prestazio osagarriek daramate atalik potoloena, iaia laureun milioi euro. Baina bestela, jaurlaritzaren diru kontuen zatiri garrantzitsuena, osasuna eta eskuntzaren zako dira zalantzari gabe. Euskadiko biztanleen osasunean, irumila eta irureun milioi baino gehiago bideratuko dira datorren urtean aurre kontua hauen arabera. Gehiena, bimila eta bosteun milioi osakidetzara eta eskuntzarako 2.000 milioin inguru gorden nahi ditu jaurlaritzak. Beketarako laro gehi. Aurrekontu sozialak dira, esan du Ricardo Gatzagaitxe Berria hogazun zain buruak. E, sozialak direla, helburu nagusi bi daukate, pertsonak lehenengo, eta bermatzen duguna da, gure Euskal Ongizate eredua e, osasun zerbitzua, funtzionatzea, eskuntza zerbitzua funtzionatzea, eta gizarte bazterkiaren aur aurkako politika bermatzea. Ikusi duzu eta honekin batera, ingurumen eta lurralde politika zailean, ekonomia garapenean, aurre kontu egitaz hauetan, oroar inbertzioaren atala, euneko amarra zidela nabarmendu du gatzaga etxe berriak. Amar mila eta berreun milioi euro horietatik atal nagusia, amarretik zazpi gizarte politiketara bideratuko dela labur du jaurlaritzak. Eta hori, zorrak itatzeko egin behar duten Alegina kontutan hartuta